Kaixo lagunak, hemen gauz barriro. Gure fisioterapiari buruzko aholkuen kanal honetan. Udako denporan, total kanpuan ibili naiz. Guretako bihar askoko denporia izaten da. Ez pentsau turistekin gabizela. Ez padase, bertako jentia guztiz turistekin lanpetuta da ona. Horrek izaten dira, gure konsultara etortzen dira dena. Kontua da ez dakatela denporarik esertarako. Eta neguekin batera guretako isa oporra gazten dira, eta denporia dakau, ikasteko denporia dakau, eta olako ekimenak edo aholkuak emoteko. Eta beraz, barriro hasiko gara maiztasun batekin, pentsatzen dut, negu osoan ziar. Gaurkuan ekarri duten kasua, beti gure egunerokotasunetik etarata, eta pentsatzen dut, entzuten daben jente gehiago hori be lagundu ingotzala. Eta horregaitxik pentsatu dut zuekin komentatzia. Betiko moduan izenak asmau ingoz, bere kasuan beti deitzuko txau. Beti urtero etortzen da gure gana, horixe, urtero, udazkenian gitxi gora bera. Zer gaitxik eta oitxuria hartu da belako, urtuian behin traumatologuanera joateko txekeo bat eitxera zeozelan, eta traumatologuak urtero etaratzen detza radiografia bat, eta urtero ikusten dago gauza bardina desgaztia da gana. Behin 40 urtetik aurrera, gauza nahikoa normala izango litzakena. Eta betik baditzu 40 piku urte. Orduan, traumatologo honek agintzen detza urtero etortzeko fisioterapia saiora. Saio batzuk gehitzera, eta gu betiko moduan galdetu itxen detzau, zer modu zau, zer dakazu, zer minik eta dakazu, eta ez dakat minik. Eta orduan gure barruan, galdera automatiko bat sortzen da, orduan zertarako dator emakume hau, ez badaka minik. Esploratzen, tratatzen, ibili gara, eta kontua da, emakume honek urteroko oitxura horren ondorixoz badaka percepzio bat, txartu daola, edadiekin gero eta txartua joango dala, eta beraz, gure gana eta medikuanera joatia da zeozelan, ekidin ezin dan deterioro edo ondatze prozeso horretan, zeozelan freno bat ipintzeko formia. Eta guztiz ikuspegi okerra dala esango genduke. Orduan, betin kasuan, tratamentuan helburua ez da izan bere minak kentzia, ez ditxurako minik. Gure tratamentua batez bere ikuspegi hori aldatzia izan da. Zu ez zara txarto zauzen personia, eta gero eta txartu hau ez zeotiarren ona etorri biazarana, ez. Zu zara persona bat, osasunez, ondo da ona, eta ondiokan hobetzeko aukeria dakazula. Horretan, tokau jaku, investigatzia pixkat betin bizi modua zein dan. Beti irakaslia da, pasatzen ditzu bere egunak tente, azalpenak emoten, eta bizimodu nahikoa sedentariu eitzen, ez dau kirolik eitzen. Orduan, gomendatu indetzau, kosteu jaku, baina azkenian uste du ulertu indabela, berak ez dabela gaztau inbiar denporia urtian behin traumatologuan joaten eta fisioterapia, 20 fisioterapia zaio eitzen alperrik. Denpora hori, gorde inbia dau, edo erabili inbiar dau, aztian pare bat bidar kirol pixkat eitzen azteko. Eta forma horretan lortuko dau, bere organismoa gero eta sendu hau izatia, eta ez bakarrik txartotu ez, gainera hobetzeko aukeria izango da. Hortan dakau, zuei azaldu nahi netzuena. Paziente bat, bai medikuen aldetik eta bai bere buruan aldetik gaixorik zeuala sinisten zebana eta bideratu indau zeozelan osasunan promozioera edo osasunan hobetzera. Hori, paziente askoren kasue izaten da eta
zuek be, zuen buruari aplikatzeko moduko gauzia dala. Korputza uste duguna baino senduagoa da, eta eskatu egin behar detzau korputzari, emoteko. Ze ez badetzau eskatzen, ez dezku emongo, eta orduan bai, profezia hori autobete egingo da. Hau da, guk esperoko dugu gero eta txartu egotia, eta efektibamente hola izango da, gero eta txartu dugu joango garala. Ez bildurrik izan, eta horixe, kendu daigun patologia ikuspegi hori, gure osasuna hobetzera bultzatzutz. Vale? Horixe data, kendu izozue bata zuri edo morauei dunari bizitak eitzeko saletasun hori, eta oitxura gehiago hartizue, kiroldegiko atia jotziari. Holan lagakotzau, urrengo aholkur arte eta gogoratu, gustatzen bagatzue, datzegit botoiari sakatzia. Ondo segi.